Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Ondo etorri entzuleok, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan egiten dugun saio honetara, Eusko ikaskuntzak Bizkaia irratiarekin batera bideratutako saiora. Egun ederrez, ondo etorri, egun on. Sasoian sasoikoa izan dabe geure aurrekoek, geukbe hori esaten dugu, baina esango ete dabe hori geure ostekoek. Batzuk eukiko dabe saman, kordela, San Blasetako kordela, beste batzuk ez. Batzuk ibiliko dira Santa Eskean, beste batzuk ez. Baina badinogu entzule, gu geuk, sasoian, sasoikoa. Behin ondo etorria zabalduta, badakizue, asteragoaz.
Siciliako uritxu baten jaio zan Santaiak eda, txiki-txikia izan zanetik, gazte garbita zuzena, ederta bera heldu zanian, ezan arrotu gugatik, gero, Kinziano enperadoreak maite ban Santaiak eda, ikusi nahi bere aurrean, ekarri eban etxera, gaiztakeri hau entzunik, agedak dino bakarrik, nik agurtzen dodan jauna baino, ez dut maitatzen besterik, gero kartzelan egon zanian, San Mirari bat handia, San Pedro berako osatu eban, gorputzo doloz bestea. Orozkoko kantuak izan dira honek, baina gu geu Gernika alderagoaz. Deniz Azkarate, ondo etorri? Hola, bai, egunon bai. Zelan zagoz? Ni ondo, tranquil. Eta ez tarriz ondo? Ez tarriz ondo, guk ama jabones egara pobret eta ez tarriz ondo. Uniko lehenko pasaban zapateko golak, zamamezeko golak, izterrera ikutiz, baina bestela ondo, kantateko moduen. Beti eukiten duzu kantatzeko prest ez tarri hori? Bai, beti du prest, bai. Eta horretarako zer behar da, estia, ez neberoa? Bape bari. Berezkoa duzu? Berezkoa. Apurete jabonen bihar, pombro, nike kantatzen duzen gola zamamezen da, apostu pari gatzen az. Baina, aurretik pentetzen bazu ez zaharreken bihar, jaboten dugu zera goza. Noz hasi zinen kantetan? Santagedak? Ezate baterako? Santagedak, ni ontsen momentu kantatzen duten grupuaz, oino eta bost azki urte, hau hemen errente izen, azizen grupo bat formeban, lehen bertoko parroko izenekoa Jose Feliz, montabazen bertako errentideko handrakaz. Horriga gazteu izan ziren. Grupo izan zen orduan, berrogei eta bost andrasko izango ziren, da solistaren bat falti zen bien, da nire ditxio zen solista ditxio. Da nik kantatzen duzen, manifestik eta bertagaz eman nintzen. Santageda aitatu duzu, eta horregaitik egin dugu gaur egia esan bat zeugaz. Deniz, zezu zeu, marijesietan urte aspaldikoetan entzun zaitugu. Eta kontua da, Santageda be kantatzen dozula, musikeagaz badaukazu aparteko loturarik, ezta? Bai, amaz aparte zazofoi jotzen dut, eta kasi hastien laugunetan zaiatzen dut andamareko dala, eta neko musika eta kantu asuntuan neko sartun denego. Ezate baterako, Gernikako Santagedak doinu bat dauka. Entzun duguna Orozkokoa izan da, gehiago be entzungo ditugu, baina lekuan lekukoak bere ikutua dauka, ez da, Deniz? Bai, guk kantatzen dugune doinu da, harmonizazioa da, Aita Jose Domingo Martinako bera, da ben harmonizazioa hau aintzaldu da igunagat, irua bostera gatzen dugu. Baina Gernikan ez hori kantatzen dalako beti, baina Gernikan kantatzen dabe Santa ageda geure martirik, guk hori ez dugu gantetan, guartzen dugu aintzaldu daigunagat edeuna, gaurra egiten dugu. Seguru ez duzula aparteko eran jagoten zamea? Keba, zoik nik jagoten zamarik, keba. Baina gero enzaio behazo itzen dute, Bai? Atzo gabaz enzaio ordu tardiko enzaioan gendun. Geuz prozetan datorren zapatu kantetako meza bat eta prozetan geuz. Aztenetan euskal kanta, martitzenetan andamariko gala, gero zazopoi begotzen dute. Gero, azte guztien zierrikote enzaio guzti, beterik. Hori da hori. Eta, Deniz, zuek esaten izan duzu, berrogei bat andrakaz kantetan duzuela, zuzeu bakarlaria zara? Ba, nik etino bakarlari moduen, da gero eruketzen da berantzun. Oinin gerotak itzia, gero jenti be, oin hogeita bost urte, hau korua zizen martzan, hogeita zazki urte izango zen, burte izango dira. Orduan be, izango zen, andrasko izango zen, tarota bost estekoa zera, eure peidariek aurrea doatzoa ez. Da un gero eta gente gitzia goz. Hauzen ez da makatzareko dugu, baina entzaiotara un zen gentiak amazortzi lagunan gara. Nik betitzen solista, Nik etzen dut aurretik ez batzen dut estrofak eta gero atzetik erantzun etzen dabe. Lehenengo estrofea eta gero erantzuna. Erantzun, bai. Nik kantatzen dutena eurepe erantzun dutena bardin. Hori da tradizioa. Lehen kantatzen gendun, doinu ripaiek, zeriparik, farra ripaiek, baina bada 10 urte edo farriaz, trekitrizia zarrotzik. Berak ematen dozko tonua eta dana, tarotarrin berak ematen dozko. Agestu daiguna gate deuna,
Billarra deunagate, etxe honetan zoriontuak, betiko izan aldabe. Etxe honetako usabat, urre gorriz dau bizarra. Urre gorriz dau bizarra eta zidar labrauzko espalda. Emongo baizu, emoixo, bestela ez zaixo. Ate honetara, gotzak izera, inok ez gaitxu bialdu. Candelario San Blas Santageda bezperan egiten da Santa Eskea. Resurrección Maria Azkuek Euskaltzaindia edo Euskararen Akademiako lehenengo buru izan zanak, orduko sasoietan Santageda zelan ospatzen zan idatzita itxieban. Alan dino, Santageda bezpera gauean, Ave Marietako kanpaiak hotz egin da gero, dindan hasten dira parrokia eta ermita guztietako kanpaiak gauerdira arte joten. Ordu batzuk lehenago etxerik etxe ibilten dira usune guztietan, kanpae jotzailentzat dirua batzen. Zorion etxe hontako denoi, olez egitera gatoz. Aterik ate hoitura zarak, aurten berritzeko asmoz. Azkuen esanetan kanpai jotzailean zat izaten zan Santa Eskean batzen zan dirua. Gure aititek kontetan dauanetik, eurek soldadu joateko direla urtetan eben Santageda bezperan. Kintoak batu eta joaten ziren etxerik etxe diru batzen, afari bat edo egiten zan batuko diruagaz. Gaur, antzinako antzera talde asko ibiliko da kalerik kale eta baserririk baserri diru eskean. Batzen dana, bakotxak deritzonean erabiltzen da. Badira zaharren egoitzarako batzen da benak, edo herriko Karitas edo antzekoentzat. Ez gaude oso aberaz diruz, ez da ere oinetakoz, baina ez arrizano gabiltza, ta kanta nahi dugu gogoz. Kanta wala errezau, etxe batzutan errezatzea gure izaten dabe, etxekoren bat oraintzurik falta dalako edo. Etxerik etxe kantatzen diren kopletan, Agedaren bizimodua zein entzule edo etxeko nagusiari dedikautakoa kontatzen da. Santa Ageda bezpera degu, Euskal Herriko eguna. Etxe guztiak kantuz posteko, aukeratu adeguna. Santa maitea gaur hartu degu, gure bideko laguna. Haren laguntzaz bete gentzake, egun ontako jarduna. Siziliako ugarte derrak, eman adigu lorea. Anjaio baitzan gure Ageda, zorioneko gaztea. Txikitatik hango gozartuzun, Jesu Kristoren legea. Maitasun honek ekarritzion, bihotzeko pozbetea. Edertasunez jaunak apaindu, zuan Ageda gaztetan. Haren begiak izar biziran, aurpegi gozoaretan. Gizon gaiztoen grinazitalak, ez nazitzaken benetan.
laizterri zutu zankintziano, agezaren ederretan. Dinozu edadean gora doala, ohitura honetan ibiltzen den jentea, ez da? Gazteak... Gaztiekonik ikastolako gaztie, ponbra, nio ontzen momentin egon ezin zuten, Zazpideleko ikastolako gaztiekonik kantetan, egongo zen, larogei neska mutilen geru, daure eta kanten dabe. Baina normalien, Gerniken almenos, ikastolako kanten dabe goizera. Da gero, arratzaldekoak izten daue, porez edadeko kokare. Bai, urteten dabe, arranoko apertuten dabe, beste grupo bateaz arbolape, geu errentelik jarrakaz, batzokeko apertuten dabe Gerniken, da gero, deu beste grupo bat jubilauena, euro pentsaia egiten da bien martitzen da egun guztietan, da gero ontzat honetan pertsen dabe honek zantagodako doinuak. Eta esango dauk geure entzuleak, ze garrantzia dauka Santageda kanteteak? Oitxurie. Ze inopezaki Santageda nordan. Santageda, Santa bat, esan gurez eskonduz Romako senador bateaz, da horren bularrak endutzen horreri. Da horren kantetzen dako hori, baina ez beste, baina jentik ez dakit Santageda norzan. Santageda oitxuriera Gernikan, Euskadi guztizen, Santagedari kantetik eta kantetzen dako Santagedako pespera. Horretako pertsetzen dira estrofa batzuk, Santageda bespera dugu, zorion, segun, esto bizelan daruzun, zorion etxe ontako danoi, oleze gitera gatoz, aterik ate oitxura zarrak, hauten barritzeko asmoz. Bestietzen da, zelan zezen etxe baten aurren kantetan, da zorion etxeko andanari, da oleze gitera gatoz, beste estrofa bat egongo da, Aintzaldu daiguna gate deuna, bihar da badeuna gate. Da gero honetan erretzetik eta normalin hemen kortezibin daitzen dabe, Santageda gurba da, urrengo donekan gatoren dabe, bazarrez bazarre. Hori da. Makila eta guzti? Bai, claro, normalin makila azko bitzen dira, baina guk hemen errentzea ditzen da makila gitzitzen dugu, Solitzik atzen da benin, makila bat bakarrik. Da gero korokatzen da benin, kaso baten 25 lagun bagara be, 3 makila altuena. Ezke bezala bakar gentzen da makila zonu, Makila gol pintzen da bakarrik. Entzumidana da, eurek estrofa entzumida bi. Bai, ez da. Claro, da gero honek umiek eta dauzenien asko dalak ebiten da makila bana, da gero erritmoa ez da bera moduen, da bakizu bat pum, penetxuten diez, golpi ejobiaren bertan lekuen bakoten da, igual urrengo lekuen da, bakizu. Batzen da dirurik? Bai, batzen da dirurik, baina ez askorik, ezke, bakizu batzen da, guk arratzaleta batzen dugu dugu, ez da, arratzaleko zazpietan azten gara, baina ja, ez neguzia guztin dugu edazite. Umiek eta urtetan dabe zalera, zantzidebekuk edo aiendekuk, eta nadala urtetan dabe eurek,
da ezin dabe, jente guztien diruriparik. Orduan, giltzako ez agiatzen dirudek. Lehen eskazta, gero eskazago. Bai. Santageda kanteteaz ganera hor zeuenean ohitura duzu eta aparteko ohitura Marijesia kantetea, ez da, Deniz? Bueno, nik erriko Marijesia, entonces, diez, behatzi horrena, Marijesia gabertzen diez, abendurien batzar bateaz, da, hogeita laue pasatzen danien, ja, iazti zentzuten Marijesiak, lo ekin da bi orte guztizen. Bederatzi egunetan kanta? Claro, behatzi horrena, dalez. Claro, azten gara, lehenengo prestetan, novembra kabokerako barikun, etzengo batzarra, diru nontzako izango da, zelango da izan ronda, nortzeko inaman soliste, da, irula ontzaio etzen duguz, da gero azten gara kanteta Marijesiak. Irin amazeien, da bendu irin amazeien azten gara, da goeta launa amaitu. Bertan egunien, Gernikaneko etxietan gatetzen den Marijesiak, lehenengo guk kalien zier, da gero etxietan kontizu kanteko dize guretzin kantetzen diez, da behin pasatzen dizen Marijesiak, pasatzen dizen dine gabonak, Marijesiak nabe lo. Urte zier lo gotzen diez. Esate baterako, ez dakienarentzako, zelan deskribatuko zeunkez Marijesiek? Zer dira? Nintzako, nik urte asko dautez Marijesiak kantetan. Nintzako diez, zik agun kantak, diez, da sentimentu bat. Noberake barrundeko sentimentu bat etzen zu kaleratu. Koseko lauetan etzen zu kaleratu, bentana ez bentana kanteu, da sentimentu bat. Artzen dugun, doinu moduen ezteko beste komplikaziorik ezteko. Zeta doinu laburre, diez estropa repetitiboak diez, da kuadra beti ez. Apurre Gernikan itzen diez, apurre handi bitun solistik itzen da, apurre beren proiekturak itzen duz, baina musikalmente ezteko beste komplikaziorik, baina da sentimentu bat, da otxura bat Gernikarran, Gernikak gaten dizenak Gernikarrantzako sentimentuek, da azten gaten dizenak Astiarrantzako, da hien gaten dizenak, hileko antzako. Horbe letratan aldaketea goten da? Ez, aurten indoguzien atiez, oinarte katetzen ezin doguz, hogeita bi estrofa. Gabaz, hogeita bi estrofa, errepertorio hogeita bi, da gero eurek amaitu eta beste hogeita bi, da holan. Da aurten dugu errekupero beste amaboz. Eta repertorioa dugu, aukiri dugu errepertorioa. Ze horre, mide bedatzen da meretzi zen garatzak, zartu bazen, batun bazen estrofak. Dare batun bazen iriru eta amazen. Baina bizirik oinarte katen izen duguzien izin diez hogeita bi. Zazoikoa esaten izan dugu. Zazoiko binke, zazoiko. Hain egun, kandelerillo, lerillo, claro, oso polita da hori kanta hori, bai. Bai. Candelario, San Blas eta Santageda. Baina San Blasek jako kantetan, ez? Ez dako kantetan, baina holantxe da ordena, ez da? Bai. Ni dakidala bintzat ez jako kantetan. Claro, bai, ordeni, holanda, bai. Aintzaldo daigona batereuna, girarda bateuna gate, ete honetan zorionuta, betiko euko aldabe.
zelan kantetan dozuen gaur, egun ederra behintzat badaukazue aurretik. Apore presa zibilko ora kantetan, zazpitan kanteu eta behatzetan amaitzeko, gero partidu dute. Gero abetin partidu dugu Sevillan, ikuste komiko gu. Ez Sevillara, Tabernan ematera eta partidu guzten. Entonces, tradizio mota bada. Hori tradizio handitea da, Bizkaitarrantzako ala Oso ondo ba, zama vale. hori, eztarri hori, jagon Deniz Azkaratze urte azotarako. Bueno, arrazaldeotan hori, Bai. Gero arte bai agur, Zatia izan dedila etxonetako gentia, pobre eta humilde dabiltzanentzat, badute borondatia. Santa Martiri maitia dago errukiz betia, jauzerukuak emondaioela, osasuna eta bakia. Santa Gedaz, berbetan gara gaur eusko ikaskuntzan orain artekoan edadekoak entzun ditugu kantu-kantari, baina goiz honetan, bai, Ondarroako Kresal Zundeagaz batera gazte-gazteak be entzun ditugu kantu-kantari. Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea.